Gabon eta ongi etorri, zigor osoa bete ostean aske gelditu da Juan Luis Agirre euskal presoa. Etxeratek eman du albistea. Agirrek 71 urte ditu eta 28 urte egin ditu preso. Aita Marik kereila aurkeztu du Voxen aurka beltzen ontzia dela esateagatik. Itsas salbamendu humanitarioak Aita Mari erreskate ontziaren operadoreak kereila aurkeztu du Vox alderdiaren kontra Aita Mari beltzen ontzia eta giza trafikoan ari diren mafien laguntzaile dela esateagatik. 28.000 euroko kalte ordaina eskatu du gobernuz kanpoko erakundeak. Ipar Euskal Herrian arrazismoaren eta faxismoaren aurkako mobilizazio deialdia dugu albiste. Deialdia egin duten 16 egiturak gaur mobilizazioaren nondik norakoak aurkeztu dituzte. Martxoaren 22an izango da protesta Baionan, borrokaren denbora orain da lelopean. Euskarari dagokionez, Nafarroan lab sindikatuak euskara postuak eskola mistoetan ugaritu izan salatu du. Duela astebete ezagutarazi zuten Iruñeko udalean akordioa lortu zutela EH Bilduk PSNek gero abaiketa zurekin Nafarroak haurreskoletan euskarazko 100 postu gehiago izateko asmoz. Halere, postuok gaztelera ere eskaintzen duten eskola mistoetan jarriko dira eta sindikatu abertzaleak iritzi dio hori ez dela konponbidea. Euskal Autonomia Erkidegoan alduguk erreforma fiskala adostu du EAJ eta PSrekin, zerga berrikuspenaren proiektua ezkerrera birarazi dutela argudiatu du alderdi moreak. EAJ PSek alor fiskalean Podemosekin egindako akordioaren balorazioa egin du nahi Urruzuno EH Bilduren politika instituzionaleko arduradunak. Adierazi duenez, erabakiarekin biderik errazena hartu du alduguk. Gaurko elkarrezketari dagokionez, Bilbon 11. ospatzen ari den euskal kultura jaialdi bat izan dugu hizpide. Hain zuzen, Amaia Ozerin Loraldia Festivaleko komunikazio arduraduna izan da gurean. Ongietorri guztioi 11 telebistako aktualitate saioko kultura elkarrezketara. Gaurkoan, dagoeneko ibilbide luzea duen jaialdi bat izango dugu hizpide. Euskarazko sorkuntza gaur eta bihar lantzen ibiliko dena. Horixe eskaintzen du Loraldia Festivalak. Jaialdia hitz egiteko gurean dugu Amaia Ozerin komunikazio arduraduna. Ongi etorri, Amaia. Kaixo, mila esker. Euskal kultura jaialdi garrantzitsua da gaur aurkeztuko diguzuna, Amaia, izan ere Loraldiak 11. edizioa hasi berri du aurten. Hala ere, has gaitezen hasieratik, zer da Loraldia? Loraldia izatez duela 11 urte jaiotako egitasmoa da festivalaren nolabaiteko proiektuarekin jaio zan, gure helburua zan festivala bat egitea Bilbon, euskaraz sortutako kultur garaikideari plaza erraldoi bat eskainiz, eta euskarazko ekintzen agendak nolabait hilabete batez nagusi izatean nolabait hirian, ez? Ikusten genuen gainera udaberriari begira urtaroaren aldetik eta urteko egutegiaren aldetik oso kokapen ona izan zitekeela, abenduan badagolako Durangoko azoka, gero tartean izaten da korrika eta beste euskararen aldeko ekimen batzuk, baina euskal sormena eta eszenari garrantzia eman behar zitzaiola uste genuen, eta euskarazko kulturindustriaren nolabait sendotu, profesionalizatu eta emaitzak gizarteratu. Eta horrela jaio zen, egia da, 11 urte hauetan, Loraldiak berak evoluzio bat izan duela, eta gaur egun festivala da lanlerroetako bat, baina beste 6 lanlerro ditugu.
Guztia zuen webgunean ere kontsulta daiteke eta baita aurrerantzan egingo dituzuen ekitaldiak ere horien artean esan berri duguna aurtengo loraldiaren jaialdia, ezta? Ekoizpen propioak aipatu dituzue, aurtengo jaialdian ere izango dira ekoizpen propiorik? Bai, festivalerako beren beregi prestatu ditugu ekoizpen propio batzuk, eta horietako bat, adibidez, Jonan Ordorikari egindako gogorazarrea izan zen, baina beste bat da Siberua kantuz loraturik, Zuberoako musikagintza eta kantagintzaren inguruan sortutako ikuskaria, Arriaga Antzokian eskainiko duguna, eta hori iaz sortu genuen, Iruñean eskaini genuen, estreinaldia Iruñean izan zen, Euskal Herriko zenbait tokitan egon da, eta bira eginez, aurten festivalean daukagu. Bernardo Atxagaren Trikuarena poematik hartutako esaldi bati egiten dio referentzia aurtengo lemak, konta iguzu zein da lema eta zer dela eta lema honen erabakia? Bai, esan bezala, Bernardo Atxagaren zera esaldi bat da, ez? Trikua esnatu da esaten du, ez? Eta nolabaiteko metafora horri helduta, analogia hori egiten dugu baita ere euskararekin, ez? Trikua animalia zaurgarria da, ahula, zaindu behar dena, ez? Lotaldi baten ondoren esnatu egiten dena udaberrian, ez? Loraldia bezala, eta horri eutsiz, guk ere esaten dugu, ez? Euskarak eta euskal kulturak ere hitzartu egin behar duela, ez? Eta nolabait atera eta erakutsi. Berpiztu egin behar dela azken finean, eta horretarako izango da aurtengo jaialdia. Programari begira, zer da topatuko duguna aurtengo edizioan? 29 ekintza ezberdin prestatu ditugu, eta disiplina anitzekoak, badago dantza, badago musika, badago teatroa, badago literatura, badago bertsolaritza, performantzak, zinea, apur bat denetarik saiatzen gara sartzen, eta nolabait zentzu bat ematen guztiari. Eta badago estrenaldiren bat, badago ekintzaren bat, esan bezala beren beregi sortu dena Loraldia Festivalerako, eta apur bat guztietarako proposamenak jasotzen ditugu. Martxoaren 10 hasi zenuten jaialdia eta jaren 30 amaituko da Gorka Urbizuren azken diska aurkezpenarekin, esan bezala abiatu duzue da jaialdian, zer nolako erantzuna izan duzue? Oso ona, oso ona. Oso polita da publikoa etortzen ikustea, gainera zenolako grinarekin etortzen diren eta gogoarekin, ez? Eta batzuk gainera aipatzen digute, beren beregi, zenbait ezagun eta lagunekin Loraldia Festivala heltzen denean elkartzen direla. Igual urtean zehar ez dira berriro elkar ikusiko, baina badakite Loraldia Festivalean zehar elkartuko direla, eta hori oso polita da. Eta artistek zer diote? Zerako erantzuna izan duzue? Oso eskertuta gogo eta ilusio handiarekin datoz Loraldira. Loraldia Festivala gainera beraientzako badelako plaza handi bat, eta hiri handi batean, hiri garrantzitsu batean, eta gainera badakite Loraldia Festivalan baliabideak eta zainduta daudela, bermatuta daudela, eta beraien profesionaltasuna ere zainduta egongo dela. Orduan normalean oso eskertuta etortzen dira, bai. Omenaldiek ere izan dute lekua aurtengo edizioan, mila esker Jonan Ordorika izenpean omenaldia egin diozue Jonan Ordorikari, gazteok edo musika munduan hain sartuta ez gaudenok ez dugu agian ezagutuko nor zen Jonan Ordorika. Jonan Ordorika soinu teknikaria zen, musika soinu teknikaria, baina esan genezake bera horretaz gain ere, zeukalako artistetatik oso hurbil zegoela, ez? Nahiko berritzailea izaten zelako bere lanean, naiz eta figura, igual ez ezagutu ez, pertsona ez ezagutu, seguruenik
denok ezagutzen ditugu bere laguntzarekin sortutako 11 lan, ez? Lan egin izan du Anarirekin, Goserekin, Rafa Ruedarekin, Tapia eta Leturiarekin, Irutrukurekin, beraietako asko koholtzan egon ziren omenaldi honetan, eta bere laguntzarekin sortzen zituzten lanak, diskoak, ez? Orduan, bueno, erreferente bat izan da, erreferente bat baita ere beste teknikarientzako, gogoratzen ziguten lehengo gunean Arriagan, zenolako anekdotak bizi izaten zituzten Jonanekin, lan egiteko modu berezia zeukalako, eta bueno, emanaldi hau beharrezkoa ikusten genuen, bai, bere figura eta bere lanaren gogoraraz sarrea egiteko, baina baita ere Euskal Herriko musikagintzan atzean dauden teknikari guzti horiek ere, beraien lana nolabait lan horri aitortza bat egiteko eta beraiek egiten duten lana nabarmentzeko, ez? Azkenean musika lan baten atzean profesional asko daude eta teknikara hauek beti atzeko parte batean egoten dira, izkutuan egoten dira, baina lan izugarria egiten dute eta errekonozimendu bat behar zutela uste genuen. Emozio askoko eguna izango zen atzokoa orduan. Bai, emozio handikoa, gainera, zuk esan bezala, publikoaren artean, zegoen jende asko, etzekiela, etxutela ezagutzen nor zen Jonan Ordorika, baina, bueno, egin genuen soslaia ikusita eta elkarrizketak egon ziren tartean, eta denetarik, bueno, pertsona ezagutzeko aukera handia izan zuten, eta gainera, zenitartekoak eta lagun minak bertan egon ziren, ez? Batzuk holtza gainean eta beste batzuk publiko moduan, baina bai, oso polita. Aurrera begira oraindik badugu zer ikusia, programa aurrera doa, zer dugu ikusteko? Zer antolatu duzu aurrera begira? Denetarik dago, musika proposamen oso ezberdinak ditugu, esandako Zuberoakoa bezala, edo Xabi Severio etorriko da Pause bere bakarkako lehen lanarekin, aurkezpen oso eta kontzertu oso berezia eskainiz, kontzertu horretarako beren beregi Loraldia festivalerako prestatu duelako emanaldia berezia eta bakarra izateko. Eukiko dugu baita ere Bob Dylanen musika euskaraz, adibidez, musika gintzaren arloan, eta baita ere nazioarteko nolabaiteko zubigintza eginez, kultura ezberdinak uztartuz, bi kontzertu berezi izango ditugu, bata Judith Nederman katalanarena, berak lan labur bat sortu du euskal emakume musikariekin batera, 6 euskal emakume bildu ditu berarekin batera euskaraz kantatzeko, eta kontzertu horren adibide batzuk ekarriko dizkigu, eta baita ere aurten berrikuntza moduan edo nazioartera begirada zabalago bat nolabait ekarriz, Kanadako Mi'kmaq kulturako kide bat etorriko da, eta Michel Sekopar iparraldeko artistarekin batera emanaldi bat eskainiko digute elkarrekin, gauza oso berezia. Teatroan ere proposamen bereziak izango ditugu, dantzan ere Ahatik Dantza Konpainiak hots ikuskizun berria ekarriko digu, oso interesgarria eta berezia benetan, eta gainera Euskalduna Bilbaon hori areto benetan berezia dena, literatura aurkezpenak izango ditugu, bertsolaritza, musika eta literatura uztartzen duen loraldiaren produzio propioa den eta urtero errepikatzen dugun, modelo horrekin errepikatzen dugun emanaldi bat izango dugu eta aurten idazlea Edorta Jimenez izango da. Performantzak izango dugu, Mursegorekin adibidez bat, oso gauza bereziak, bai. Eta, bidea amaitzen ari zaigu, Euskal Kulturgintzari begira, bada zabaldu nahiko zenukeen mezurik? Mezua da ekitea. Ekin behar diogula, danok daukagula ardura bat, transmisioaren alorrean, ardura bat daukagu eta gainera esperientzia hauek bizitzea gozagarriak dira
eta gainera gure kulturan, ez? Orduan, ezin hobeto animatzea jendeari gozatzeko eta Loraldia Festivalaren esperientzia bizitzeko. Eta orain bai, elkarrezketarekin amaitzeko jolas bat egingo dugu, Amaia, nik hitz bat esan, eta burura etortzen zaizun lehenengo hitza esan beharko diazu. Prest? Bai. Sorkuntza. Gozagarria. Euskara. Izaera. Kultura. Beharrezkoa. Eta azkenik Loraldia. Plazerra. Orain bai. Amaia emango diogu elkarrezketari, mila esker, Amaia Ozerin, Loraldiaren komunikazio arduraduna. Eskerrik asko zuei. Gaurko albisteak xehatzen hasiko gara orain, Nafarroan agerraldia egin dute talde memorialistek, eroritako monumentuari esanahi berria emateko legea kritikatu dute. Haien ustez, neurria frankismoaren biktimen aurkakoa da. 33 elkarte memorialistek irmo gaitzetsi dute Nafarrako memoriaren legearen aldaketa onartu berri duten PSNek EH Bilduk eta Geroa Baik. Elkarteko kideek adierazi dute legearen erreformak erorien monumentua eraistea saihesteko helburuarekin hartu dela. Monumentu hau frankismoaren biktimak gogoratu zeraiki zela eta oraindik ere frankismoaren sinbolo bat izaten jarraitzen duela. Memorialistek salatu dute lege aldaketa honen bidez frankismoaren biktimak aitortzeko eta erreparatzeko benetako bideak oztopatzea eta monumentuaren babesa sustatzea. Hala ere, elkarteko kideek azpimarratu dute gizartearen eta eragile sozialen babesari esker aurrera jarraituko dutela. Eta legezko bideak eta herritarren kontzientziazio lanak egiten jarraituko dutela PSNek, EH Bilduk eta Geroa Baik hartutako erabakia aldatu arte. Onartutako legearekin eroriek frankismoko giza eskubideen urraketak salatzeko zentro bat hartu ahal izango dute eta UPNek eta PPek esan ohi duten bezala bi aldeen urraketetara zabaldu ahal izango da frankismoaren zuritzea eta frankismoaren biktimak berriro biktimizatzea gauzatuz. Borroka beraz ez dela amaitzen eta memoriaren benetako erreparazioa lortu arte aurrera jarraituko dutela jakinarazi dute. Osasun langileen aurkako erasoak 14% areagotu dira urtebetean Hego Euskal Herrian, adidatuei. Osasun langileen aurkako erasoak 14% areagotu dira urtebetean Hego Euskal Herrian. Nafarrako gobernuak eta Eusko Jaurlaritzak emandako datuen arabera, 1930 eraso gertatu ziren osasun bidean eta osakidetzan. 2023an berriz 1688. 175 hitzezko erasoak izan ziren, besteak beste mehatxuak, irainak eta isekak. Gainerakoak eraso fisikoak izan ziren. Osakidetzan 283 langilek pairatu zituzten lesioak, eta horietatik 39 gaixo baimena eskatu zuten. Satze sindikatuak salatu du erizainen kontrako erasoek ere gora egin dutela. Osasun bideari dagokionez 754 salaketa jaso ziren 2024an. Aipatzekoa da emakumeek jasan zituztela eraso gehienak 81,7. Gizonek ostera 18,3. Nafarrako gobernuak beste datu batzuk zehaztu ditu. Erasoen 50,3 ospitaletatik kanpo gertatu ziren. Hala nola lehen arretan eta kanpo kontsultetan. 49,7 berriz ospitaleetan. Erizainek jasan zituzten eraso gehien eta ondoren medikuek. Hurrenkeran doaz, erizainen laguntzaileak edota administrazioko langileek jasandakoak. Erasoi aurre egiteko prebentzio eta babes neurriak ezartzeko lanean ari direla azaldu dute erakundeek. Baita prestakuntza eta informazio ematen ere. Gauzak horrela, jasandako edo ikusitako edozein eraso salatzeko eskatu diete beharginei Eusko Jaurlaritzak, Nafarrako gobernuak, Nafarrako medikuen elkargoak eta satzek. Antxoaren kanpaina aste honetan hasi da arrantza kuotaren banaketa aldatuta. Espainiar estatuko arrantzaleek 28.615 tona arrantzatu ahal izango dute Kantauri itsasoan iaz baino 10% gutxiago. Hori da Bruselak ezarri duen antxoa kuota eremu horretarako. Albistea Udane Arbeoren eskutik. Antxoaren kanpaina aste honetan abiatu da zenbait aldaketekin.
kuotaren banaketa eredua aldatza erabaki dute kofradiak ordezkatzen dituzten patronalek eta Espainiako gobernuak. Orain arte Bizkaiko golkoan arrantzatzen zuten barko guztiek orotara kuota bakarra zuten. Aurrerantzean baina itsasontzi bakoitzak berea izango du antxoaren arrantza nahierara kudeatzeko. Euskal arrantzalen kostera nagusinetako bada antxoarena, eta inguraketa sareekin aurrapatu ohi da. Baina zer esan nahi du kuotak, zertarako dago? Arrantza jasangarria bermatzeko eta erregulatzeko hainbatean. Zientzialariek urtero maiatzean eta iraian burutzen dituzten kanpaina ozeanografikoetan antxoen arrautza eta ondorengo juvenil kopuruak aztertzen dituzte urrenez urren. Horrela hurrengo urteko errekrutamendu aurreikusten dute. Hau da arrantza kudeaketa eta arrantza kuotak. Europar agintariek oinarritzat hartzen dute irizpide zientifiko nagusi hori hurrengo urteko antxoa kuota ezartzeko. Arrantza ikerketak argi erakutsi du batetik klima aldaketaren ondorioz eta bestetik gehiegizko arrantza dela eta arrantzaren egoera are okerragoa izan daitekeela etorkizunean itsas ekosistema zaintzen ez badugu. Horra Europako batzordeak 2005ko uztailean Bizkaiko golkoan antxoa arrantzatzea debekatu zuen espeziaren egoera larria zela eta. Baina 4 urtera 2009an arrantzatokia berriz irekitzeko erabaki hartu zuen antxoa kuota finko batekin. Orain arte ezartzen zen kopuruak itsasontzi guztiei eragiten zien. Aurten aldiz aldaketa bat eman da. Barku bakoitzak bere arrantza kuota izango du eta nahi duen erara kudeatuko du. Neurriaren helburua da aurreko urteetako kanpainaren lehen egunetan antzemandako tamaina txikiko eta kotizazio txikiko antxoalen deskarga masiboak arintzea eta horrela arrantzan parte hartzen duten ontzi guztien errentagarritasuna hobetzea. Hori alazter dezagun aurtengo arrantza kopurua nondik kalkulatu duten. 2024ko uztailean egindako ikerketa zientifikoaren emaitzen arabera, antxoaren biomasa 153.000 tonakoa zen Bizkaiko golkoan, batez besteko historikoaren oso gainetik zegoen. Udaberrian jaiotako antxoale horietatik udazkenean juvenilak izatera pasa zirenen kopurua 255.000 tonakoa izatera heldu zen. Udaberritik udazkenera egindako azterketan bildutako datu horiekin orain hasi berri den denboraldiko kostera ziurtatu zuten. Horren arabera erabaki da urtengo antxoaren kanpainarako eta arrantzako flotaren harrapaketarako zifra. Aurten Espainiar estatuko arrantzaleek 28.615 tona arrantzatu ahal izango dute Kantauri itsasoan, iaz baino 10% gutxiago. Hori da Bruselak ezarri duen antxoa kuota eremu horretarako. Kanpainak azarora arte irauten du baina kopuru nagusi hau da baino lehen arrantzatzen da. Lehen 6ekoan 185 eta bigarrengoan 115. Hala lehenengo 6ekoan martxorako, apirilerako, maiatzerako eta ekainerako gehieneko harrapaketa muga 8.000 eta 10.000 kilogramo artekoa izango da ontzi eta egun bakoitzeko. Bigarren 6ekoan berriz uztailaren batetik azaroaren 30 gehieneko harrapaketa eta lehorreratzen mugak 5.000 eta 4.000 kilogramo artekoak izango dira ontzi bakoitzeko eta eguneko. Kontuan hartu behar dugu Euskal Flota 50 bat ontziko osatzen dutela. Gipuzkako Hondarribia, Getaria eta Orioko portuetan eta Bizkaiko Hondarroa, Lekeitio, Bermeo, Santurtzi eta Zirbenako portuetan dute jatorria. 2024an 7 milioi kilo antxoa deskargatu bat ziren Bizkaiko eta Gipuzkako portuetan aurten zenbatera helduko dira. Kulturarloan Atortxurrok musika eta elkartasun jaialdiaren agurrean izango diren 35 talderen berri eman dute. Ikusi. Uztailaren 24 eta 27 bitartean egingo da dakuntzan azken Atortxurrok. Eta dagoeneko 35 talderen berri eman dute. Antolatzaileek bertan izango diren hainbat talde eta musikari iragarri dituzte. Bad Sam, Dupla, Zutagar, Zuleria Joder, Brigade Loko, Leiotikan, Burutik, Tribade, Maskak, Les Testarudes, Non Servium, Añube, DJ Plan B, Gatibu, DJ Trapela, La Jodedera, Sune, Marusak, Ibilbedi, Zukena, Delio eta Kaotiko. Aurretik bai estatu zuten Bulego, Nogen, Thatcher, Eskabidean, Streetwise, Banda Basoti, Gosategi, Einaute Lorrieta, Los Topilotes Txirriaus eta Betagarriren presentziare. Guzti horiekin batera Euskal Herriko 3 talderen itzulera iragarri zituzten otsailean. Never Surrender, Buitraker eta Autobus Magikoa. 35 izenen berri eman badute ere, osotara elkartuko diren talden eren bat baino ez da hori. Azken Atortxurrok ospatzeko 100 talde inguru bilduko dituzte 1000 lagunekin batera. Sarrerak salgai daude atortxurrok.eus webunean. Euskarazko ikusentzunezkoei dagokionez, Gaizka Izagirre, Pantaiak Euskarazeko kidea dugu, pantailaren beste aldean, kaixo Gaizka? Iepa,
haue dira aste honetan euskaraz iritsi diren proposamenak. Bihar esainatuko da Netflixen Egoera Elektrikoa, The Electric State. Russo anaien film berria da, Avengers sagaren filmetako zuzendariak. Aktoren artean gainera, Stranger Things telesailan 11 gorpuzteagatik ezagun egintzen Millie Bobby Brown, Chris Pratt eta Ke-Huy Quan, Indiana Jones 2 eta Gunitarren film ahaztezinetako aurretako bat. Sekulako aurrera pausoa da, honelako ezaguarriak dituen film bat euskeraz bikoiztua ikusteko aukera izatea, beraz ez galdu. Filminetik aldiz, 4 harribitxi. Yorgos Lanthimosen 2015ko The Lobster, mundu distopiko batean girotutako maitasun istorio ez konbentzional bat kontatzen du. David Fincherren 97ko maixulana, Seven, Brad Pitt, Morgan Freeman, Gwyneth Paltrow, Kevin Spacey protagonista dituena eta thriller generoa irauli zuen filma. Sofia Coppolaren Lost in Translation, kultuzko filma, ironiaz jositako istorio delikatua. Eta Jonathan Zemen Bildotzen isiltasuna, The Silence of the Lambs, Jodie Foster eta Anthony Hopkins protagonista dituena, eta hau ere thriller generoan zinemaren historiako ezinbesteko izenburua. Prime Videon pelikula bat, Nox Metodoa, Michael Keaton zuzendari eta aktore protagonista lanetan, thriller dramatiko honetan, John Knox izeneko pertsonaiaren historioa jarraituko dugu, oroimena galdu berri duen soldatapeko hiltzailea da. Eta amaitzeko Primeraren Camino Longe, Alfonso Etxegarairen eta Kristina Etxaluzen euskal herriratzea kontatzen du Josu Martinezen eta Txaber Larrategiren dokumentalak. Gogoratu, euskarazko estreinaldi guztiak zerrenonikusi.eus webunean topatuko dituzuela. SSS taldearen Static Txomin abestiarekin agurtuko gara, badakizue, euskarazko berri gehiagorako gure sare sozialak edo 11.eus ataria duzuela eskura. Ongizan eta laster arte. Eurizitalean blai Barriro ere hasi nahi da bazeratik Bizitza berri bat hankazarte barik hori posible aldai Hori posible aldai Euzan eutziren aukerak dira ugari Begiak mantentzen badituzu zabalek Dana da gudazelai Dana da gudazelai Bala bakarrak hartu txomberak badaki Gironez egin ondo berda erabaki Beratu egian da Hori ukatu alda Ateriak ja ez da bizan gure zeri Itzazoko guztia ez dago egarri baina zeri bat da Imposatua dauka Paretak baditu ironiz betarek Kagoaren erpinean handa izatzerek da horri hasi dauka Aldatzea